partida zegoen nintzen Bilbon AEKan lanean, 2008-2009 ikasturtean. Asko gustatzen zitzaidan, egia esan gero euskal filologia ikasi nuen, irakaskuntza gustatzen zait, eta euskaren irakaskuntza atzerrian iruditzen zait luxua dela. Zen atzerriko ikasleek beste motivazio eta beste perfil bat daukate. Orduan, erabaki nuen Berlinera joatea bizitzera, zeren egia esan ez dago euskal filologia ikasi eta aleman ez dakien jende askorik, eta ara joan eta lortu nuen plaza eta geratu nintzen bizitzen. Leipzigeko irakurlaritza 2012-2013 ikasturtean zabaldu zen, eta egia esan hasieran arrakasta handia izan zuen, zen 40 ikasle baino gehiago matrikulatu ziren. Lehen aldia zen euskara eskaintzen zela Leipzigen eta erantzuna oso ona izan zen. Geroztik Leipzig hiri unibertsitatea da, 25.000 ikasle baino gehiago daude unibertsitatean, ez da gutxi, eta bizitzeko oso erosoa da. Orduan bertan lan egitea egunerokotasuna oso malgua eta arraza da, lan egiteko luxua da. 12 klase ordu ematen ditugu astean, normalean, astean zehar, egunean 4 ordu, eta gero horrez gain ekitaldiak antolatzen ditugu, edo eta baita guk geuk ere ikasten dugu, eta guk geuk irakurleok ere ikastaroetan parte hartzen dugu ikasle gisa. Leipzigeko ikasleak askotarikoak dira, orain arte gehienak, matrikulatu den gehienak izan dira itzulpengintzako ikasleak, gero hizkuntzalaritzako desentek parte hartzen dute, baina motivazioa ia denetan da oso positiboa, esango nuke euskarari aukera bat ematen dietela, beste aparteko ezer gabe, euskarari aukera bat ematen dute, zergatik ez, eta hori da gehien harritzen nagoena, nahiz eta urteak eraman kanpoan bizitzen, hori da gehien harritzen nagoena edo txunditzen nagoena, zen askotan goizean daude beste euskara ikasten, eta ni neu pentsatuko nuke beste hizkuntza ikasteko horrenbesteko motibaziorik izango ote nukeen. Beraz, nire lana zentzu horretan nahiko arraza da. Arraza da, badauka bere lana, alemanez klaseak ematen dira, material egokitua prestatu behar da, baina faktore humanoa oso ona da. Irakurletzetako ikasleak normalean, maila akademikoko ikasleak dira, hau da, hizkuntzen inguruan hausnarketa eta ezagutza metalinguistiko sakona dutenak normalean. Orduan, klaseak atontzeko orduan, bai ikuspegi komunikatibo erabiltzen dugu, baina ikasle mota, ikasle tipologia propio bada atzerriko unibertsitateko ikaslea, eta orduan nik uste dut gehiago ikasi eta gehiago jasotzeko gaitasun ere badaukatela, edo gutxienez gehiago jasotzeko eskatzen dutela. Zentzu horretan, nik neuk Leipzigen hizkuntzalaritza gaietan sakontzen dut gehiago, itzulpengintza gaietan ere, nahiz eta ni neu ez izan ikasketaz itzultzaile, baina saiatzen naiz ikasleek dituzten motivazio da interes ezberdinei erantzun bat emanez. Irakurle bezala aurkeztu nahi duen pertsona batik gomendatuko nioke gogo sartzeko, ahalik eta proiektu akademiko motivatuena idazteko, inolako beldurrik gabe, berak nola ikusten duen edo berak zer egin nahiko lukeen ondo idaztea eta ondo azaltzea, eta behin plaza lortu duenean ara joan eta jenderekin nahastea.